Nira Xabier Izaur, ekitermekekua, egitzen daulan hiru arlo nagusi edo pivotetan dago hiru erpin nagusitan, badala efizientzia energetikoa, energia berriztagarriak eta konforta. Hola instalazio energetikoak, proiektu teknikoak, etxebizitza eta baserritako erreformak, gestio energetikoa eta hori luzatzen du bai entorno residenzialetara, terziariotara eta baintza industria. Gure balixuak edo misinua bat datorrelako olako elkarte baten egotiaz. Entorno honetan inpakto positibo baten generatzea, bai lanien, bai ingurumenien eta baiarak horretarako artikulazio oso ona da, ez? Eta gero, kolaborazioan sinisten duelako, ez? Azken batean, gu gaur egun ez bitzen izango garena, ez gauen kolaborau. Baiaran itzen den hileko bileretan, enpresarizioa desberdinak elkartzen gare, eta egunerokotasunean sortzen dien enkitu kezka eurakin parteak hartzeko aukera ematen duzu, ez? Eta beste enpresarizio sektore desberdinetako ikuspegiak jasotzeko, ez? Eta azkenean egunerokotasuneko hartu eman bat sortzen da. Eta emoten duzku denbora hori edo feedback hori pentsatzen hasteko epe ertain edo luzeago baten, ez? Estrategian, plan komertzialian, zer datorren alderdi teknologikotik, merkatua zelan da bien funtzionatzen.